bai. Jaiotzen den animali bakoitza, inbiar diogu ADN... Odolatea, ADN prueba bat, eta hori bidaltzen dugu Australiara. Australiara? Han Australian dago munduko koberen zentrala. Jope. Eta haiek, esaten digute eskenean, eraman ditugun muestrak, Balekoa dian edo ez? Kobea den edo kobea ez den. Orain, 100% dauzkagu kobeak. Vale. Baina kostatuta bere lana eta energia asko horre, ez da? Kristonak, ez da? Hori urte eta gero, 20 urte eta gero, ai ama. Vale, hori nabazu bai, jarri, bueno, hori da, boltxortan jarri eta listo. Eta zezan bihar nizun, ze desberdintasun daka, guaiu arraza bateko behi batek, hemengo beste behi baten zaitzeko moduan? Ejemplo bat jarriko izut. Bota, dibidea. Pastor aleman bat, oseter bat, txakurra diabilak. Bai, antzeko parezido. Baina ez berdinak. Pasiatu inberdia, jaten ondo eman bertzaie, dana ondo. Baina ezer gehiago. Hau berdina, arraza oso espeziala da, baskari egiten diogu guk espeziala, masajeak ematen dizkiogu, makina batekin ardoa datu dute, egunero litro bat bakoitza. Brometan aiaiz. Ez. Benetan? Bai. Nik zure behian edet izan, Masajia, ardo fiskat. Musika bai jarte jozue? Baitare, ai ama. Baina azkene badakitzu ze pasako zaizun, ez? Kraus. Bueno, ordunez. Bai. Maskari espeziala, trato espeziala.